argi erra nahi dugu, landa eremuetako jendia, herritarrak, ez garela bigarren mailakoak, eta guk ere kalitatezko osasun arreta merezi dugula. Argi utzi nahi dugu, euskaldunok euskaraz hartatuak izateko eskubidea dugula. Mediku euskaldunak behar ditugula. Hilabeteak ganazkigu mediku falta bizitzen Elizondoko osasun zonaldean. Osasungintzako arduradunek ala nolako soluzioa eskaini dakute. Egun batzuteko bi mediku kontratatu, bertze egun batzuteko bakarra. Osasun zerbitzuetako arduradunei erran nahi diegu ez dela aski egun batzuetako mediku bat edo bertze kontratatzearekin. Sistema egonkor bat behar dugula. Ezagutzen gaituzten medikuak behar ditugula. Kalitatezko atentzioa ziurtatzeko. Eta hemendik ere kalitatezko osasun sistema publiko bat behar dela diogu. Denontzat izanen den osasun sistema publiko eta duin bat.